Zergatik ez da talka linguistikorik gurean, danu gehalako espainolak. Eta guk erabakiko bagenu euskaldunok 24 orduz euskara zengo dugula. Ni beha naiz, Aitor ikastolako langilea naiz. Aste hontako esperientzia oso ona izan da. Saiatu behar jende guztiekin euskaraz hitz egiten, eta gutxi dakitenarekin nahiko ondo moldatu behar, gainean batzuekin dibertigarria izan da. Lehen hitz euskaraz zitea ez zaidala bat ere kostatzen, baina bai kostatu zait asko, normalean erderaz ziten duten jendeakin, batean egun batean, euskaraz hastea. Hizkuntza mugatua dalako, hizkuntza basatia dalako, hizkuntza aula eta emakumei beste hainbeste esaten zaigu, emakumeen gunea etxea da, maitakorra gea, sensibilitateari lotuak, ez razionalak, aula gara. Feminismoak ekarri dugun beste gauza bat benetan interesgarria, ez da desnaturalizazioa. Alegia mundua ez da horrela dalako. Mundua desereiki eta ereiki egin daiteke. Orduan uste du diskurso berriak sortu behar direla. Jabetzea, boteretzea, autodeterminatzea,